Beraiek asmatutako zerbaitean murgildu egiten dira. Haiek izan dira protagonista prozesu osoan. Modu jolasgarri batez disfrutatu egin dute guztiek euskaraz. Arte eszenikoetara lehenengo hurbilketa bat egin dugula. Elkarren arteko erlazioak, lan kooperatiboa ere bai. Ana berezi esan dela. beldurrak, lotzak eta guzti hori lantzen dira, pilo. Antzerki zaletasuna sortzen da eta haiek irrikitan daude antzerkiarekin. Gurasoak ere konturatu dira egindako aurrerapena. Beraiek ikusi dute posibla dela be bai, euskeraz egitea antzerkia edo nahi duten guztia. Azkenean hemen dago emaitza. Berritzegunearen bidez ere ezagutu dugu proiektua apurtzu bat zelan joan dan beste leku batzuetan. Antzerki hizkuntzako irakasle bi ibili dira ikastetxe, astero, kriston lana egiten. Gure helburua nik uste dut oso ondo bete dela. Alde batetik euskara sustatu, era ez formalean hitz egin, eta ikasleek ikus dezaten euskara gauza atsegin bat, tresna atsegin bat bezala. Horretan ibili gara, hori lortu dugu, ikasleek euskara gustora ibili dira eta beraz gu are gustorago. Gure laguna guztion lagunak utxen gaitu. Bilanda! Ez txarago, okerrago! Proiektu honi ikusten genion abantaila zen, aspalditik bilatzen ari ginela, zelan sustatu gure umeen hizkuntza gaitasuna hobetzea, handitzea eta era berean zer izan zitekeen haientzako motibagarria, atsegina, ia esperientzia on bat, desiragarria euskararekin ondo pasatzea, ez? Beste helburu bat, haiek gaitasun artistikoak garatzea, nola hitz egin publikoaren aurrean, lotzak sentitzea eta lotzei aurre egitea bebai. Talde dinamika ikaragarrizko lana suposatzen du klase baten, elkarrekin egotea eta elkarlanean aritzea. Eta antzerki bat eraikitzeak lana eta elkarlana suposatzen du, erabakiak hartu behar dira, pazientzia eduki behar diot elkarri eta gehien bat begirunea. Adi, zuzendariaren gana joan behar dut hitz egitera. Espero dut zuek ondo portatzea. Antzerkigintza programa hau proposatu zigutenean, ideia polita iruditu zitzaigun eta baietz esan genuen. Eta nik espero nuna esan zen, antzerkian nolan lan egitea gehiagorik gabe. Baina hasi ginenean edo hasi izan gari horretan lan egiten, konturatu nintzen gehiago zala. Hor lantzen ziren ez bakarrik zelan egin antzerki bat, baizik eta hainbat gai tutoretzarekin lotuagoak zirenak. Errespetua, hitz egiteko era, hizkuntza landu da pilo bat, adimenetan dana. Ikusi dute hizkuntzaz duela balio bakarrik liburu batean edo lan kuaderno batean lan egiteko, baizik eta bizia dela, ezta? Euren arteko harremanak ere sendotu dira asko. Azken finean guk beti esaten dugu prozesua dela garrantzitsuena. Prozesua da antzerki teknikak ikasi, gero antzeslan bat eraiki eta gero irrikia sentitu, antzerkiaren irrikia. Orduan izan da oso esperientzia positiba, polita eta gainera oso, ez dakizelan zen, arlo guztietan egondala sartuta. Batzakik dantzaldi handi bat ospatuko du. Soldadu, deitu errenguko bardo hori
Gaztetzen aldetik oso jarrera ona egondala, irakasle inplikatu asko, eta guk beraiei jaso dien unagaitik oso gustora geratu dira esperientziarekin. Azken emaitza gaur ikusi ahal izan dugu Altzagako merkatu zarrean, hor batu ditugu talde guztiak, eta batetik eskaini digute Erandiosoko ikuspegi bat, ez dana oso ohikoa, ez da auzo guztiak edo herriko ikastetxe guztiak batera aritzea, eta bestetik Kriston aukera polita izan da beraiek urtean zehar egindako lana ikusteko, zenbat aurreratu duten, zenbat ikasi duten, eskenatokiak, hau da, eskenografia guztia landu dute, dantza, kanta, lotzak, nik uste dut beraiek gustora ikusi dituztela besteen lanak ere bai, irakasleek disfrutatu dute, harro egon dira, ikasleak ere bai, eta nire uste sumean esperientzia polit eta atsegin bat eraman dute etxera. Guztiok egon gara pozik, eta gaur jai bat, antzerki jai bat ospatu dugu. Eskerrik asko Erandiotar guztiei, eskerrik asko irakasleei emon diguten arreta antzerkizkuntza programan ibili garenok oso gustora ibili bait gara aurten, eta benetan, eskerrik asko.